Azkenaldian hedabideek sarri erakutsi dituzte Madrilgo eta Bartzelonako taxi gidarien eta ibilgailu gidaridunen arteko liskarrak. Ba, ez dirudi gatazka gurera iritsiko denik. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan behintzat araudi berri baterako oinarriak adostu dituzte ibilgailu gidaridurentzat. Araudi horrek jasotzen du ibilgailu gidaridunen zerbitzuak gutxienez ordu bete lehenago kontratatu behar dutela. Gainera, itunak dio ibilgailu gidaridunak ezingo direla kaleetan ara eta ona ibili bezero bila. Alegia, ezingo dute lehiatu taxien zerbitzuekin. Araudi berriak oso zail egiten du Uber, Cabify eta antzeko enpresak inoiz Bilbora, Gasteizera edo Donostiara iristea. Oraingoz Uberrek bakarrik Lapurdiko kostaldean eskaintzen ditu zerbitzuak, eta udako hilabeteetan baizik ez. Nafarroan ez da protestarik izan azken asteetan, baina taxilarien elkarteak antzeko konponbide bat eskatu diote gobernuari.